Eraldaketa digitala azken urteetan asko entzuten den gaietako bat da, eta hezkuntzara ere iritsi da. Nolabait ere, askotan ulertzen da eraldaketa digitala, tresna digitalak integratzearekin bakarrik lortu daitekeela, eta hori aldatu beharra dago. Sistema oso baten eraldaketa eskatzen du. Alde batetik kulturala, pedagogikoa, eta azkenik pertsonala, nolabait ere ikasleen eta irakasleen kasu honetan, konpetentzia digitalei erreferentzia eginez. 3 elementu nagusi ditugu hemen. Alde batetik ikasleak, bestetik irakasleak eta azkenik zentroa edo erakundea bera. Ikaslei dagokienez, gaur egun uste da natibo digitalak diren momentutik, ikasle hauek konpetentzia digitalak direla. Baina konpetentzia digitalak nolabait ere eskatzen du teknologia digitalen erabilera seguru, kritiko eta esanguratsua lan eremuan eta baita aisialdian. Hortaz, kasu honetan, ikasleek konpetentzia digital hau garatzeko aukera izan behar dute hezkuntza prozesu osoan zehar. Ezinbestekoak dira irakasleak, beraiek izango baitira prozesu hau diseinatuko dutena. Alde batetik, ikasleen konpetentzia digitalean arreta jarri behar dute, ikaslei testuinguruak eskainiz hau garatzeko, eta bestetik, nolabait ere ikaskuntza prozesua aberasteko ere modu egokian integratzea ezinbestekoa izango da. Horrela, identifikatuko baitira teknologia digitalen onurak hezkuntza prozesuan. Beti ere, helburu pedagogiko bati erantzun da eginez gero. Hala eta guztiz ere ulertu beharra dago, irakasleak ez daudela modu isolatuan lanean, nolabait ere taldean daudela eta hauek erakunde baten barnean kokatzen direla. Ezinbestekoa da irakasle guzti hauek bide berean egotea. Horrek zer eskatzen du? Nolabait ere, hezkuntza erakunde baten lidergoak bizio edo bide hori modu egokian diseinatua izatea, benetan jakitea helburua zein den eta helburu horretara begira irakasleak sentsibilizatzea guztiak helburu berari erantzun diezaieten. Hortaz, eraldaketa digitala hezkuntzan nolabait ere teknologia digitalak integratzetik haratago ulertu beharra daukagu. Ikasleen, irakasleen eta zentroaren beraren bizioa eta egiteko moduak eraldatuz.